Gure gaurko gonbidatuak egundoko kurrikuluma dauka musika munduan. 160 grabaketa baino gehiagotan hartu du parte. Soinu bandak konposatu ditu. Eta hori gutxi balitz gaur bere bakarkako lehendabiziko lana aurkeztera dator. Hau dekau marka, adi lagunak. Javier Severio, ongi etorri. Placer handi bat hemen izatea. Hore bat, gaina ez eskutzik etorri. Ekarri, ez da? Mikel Arpa, ez da? Mikel Arpakin, eta bai. Eta diska berria, kaleratu berria, guantxe labetik atera, bero ziogondik, ez da? Guantxe atera berria, lengo hastian, bai. Bai, ulertzea zeatikan pausa, hainbeste ibilbide, hainbeste lekutan ibilita geho, hauze izan dekatxeen aldi txiki bat agian. Ba, izango nuke baietz, bai, nik uste bazala garaia zerbait berezi egiteko, urte askotan ibilinez beste taldeekin eta lanean, eta nongo guga zerbait propio egiteko, eta guain izan da momentua, eta hementxe pause berria. Pause berria, hau dekau marka, lan nian ibiltzen jendia, pausa bat hartzeko, diska bakarkako atea. Exactamente. Hau dek marka. Bueno, zukalde zemuz moldatzezea. Bueno, gustatzen zait. Nahiko nukena maio denbora gutxi dizatez, baina, bueno, nire gozatxo egite ditut. Ba, gaur elkarrekin ingo dugu. Txerritxuleta, labian, era berezi batea, eta lagungarri pare bat gauzakin, eta aldi berian, ire ibilbidea esautu, eta nola ez dizka da. Zaiatuko geha zerbait iten. Seguro ingo dula zoze goxo-goxua. Eta gero, aukera ukiko dugu zuri entzuteko? Zerbait joko dugu, ez autu hartzeko bizko bat. Saio bikaina ukiko duguna. Mikel Arpa, hori da. Guantxe arte lagunak. Bueno, lagunak eta Xabi, garatuko izut pausuz pausun nundik noa ibiliko gehan, bale? Esan deun bezala ingo deuna da txerritxurleta labian. Baina lehen da bizi ingo deuna da markatu sartaian. Nola markatuko deu? Gurina botako deu, batzui pixkatekin, eta baitare erromero botako jau. Hori, gorritu zaigunean, bertan ingo deuna da txerritxurleta markatu. Jarri bertan, gurina gainetik botatzen pixka markatu, eta hori ingo deu, plakatxo batian jarri, eta labian bukatu. Labian bukatu ostian ateako deu, gutxiko du reposo bat entxiliarrezko papela jarrita 3 minutukoa barroaino berua ondo iristeko, eta gehoia plateraratzeko preste eukiko deu. Hemen gelditzen zaigun koipe hortan, koipe horrekin, ingo deuna da hemen dazkaun ospinetakuak zukaldatu. Ingo deu tipulina horretan tipulatxa batzuk bota, ondoren tipulina ospintxuak, lusokerrake bai, landuko ditugu pixkat goxatuta daudenean ingo deu murrizture bai salda hau, bertara bota, eta historia bukatzeko hemen brandi pixka botako deu, eta ardo txurila. Utziko ditugu murrizten, eta barazkitxoiek izango dira gero txerritxuletan gainen jartzeko. Vale? Eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da, lagungarrire bai, sagar herria. Kasu honetan, erresil sagarra, ingo deuna da, bihotzak endu, kanela sartu, azukre pixkat, hor dakau sagardua, sagardu pixka botako jogu azpin, eta laberatu ingo deu. Eta sagar osua garriko deu platen onduan lagungarria esela. Pinta erra, ez da? Bueno, hau esan da, labana iman berdio, eta mingainaien bai. Betu, nik jungo naiz batzu ja zuritzen, eta txerritxuretan zukua prestatzen, eta zuk ingozuna da, erresil sagarra prestatu, bale? Betu, hemen dakau, bihotzak entzekua, descorazonador, ez da ditzen dana, bale? Bihotzak enduko jau, lasai, ingozuna da gero, txortena bezala, sartuko jozu kanela, azukre pixka bota gainetikan, eta laberatu ingo dugu, bale? Hoi zure kontu esan bezala, eta ni batzu jakin jungo naiz, eta aldi berian, diska berri hau. Zenba denboa antzia egiten, nola, zuen eharrazate esan dugun bezala, pausa badena ezu eta bakarkako lana. Ba, nahiko lasai junda. Lasai junalda. Pazientzi zindet, eta urtebeteko lana izan da. Urtebeteko lana. Bai, egia esan, lehenengo apuntiak eta konfinamentu garaietik jasin itzan gauzak sortzen, baina ez disko baten pentsatzen, baizik eta, bueno, beti... Denboa betetzeko, nola geldikan ez dakizun egoten, ez da? Batzu gimnasia itezen bitartzen, baina komposatzen. Ondo. Eta hortxe apunta esenten euskan egin da, eta bueno, egia esan,
nahiko eskuzesku egin de diskoa Aitor Etxebarria, produktorearekin eta lagunarekin. Ados. Eta berak animatu ninduen pixka bat esantzian. Atera barazu disko bakarka, ze orain arte komposatu izan du gehien bat Alos Kuarteteko musika. Ados. Eta Alos Kuartet laukote badanez, beti formazio berdinerako. Eta ilusioan eukan, beste sonoritate batzuk lantzeko. Eta, Aitorrekin elkartuz, eta apunte hori forma emanez, sortu da pause. Eta, nahiko goza personala da. Eta oso pozik. Ikain, zer topatuko dugu bertan? Zer diska mota? Beste lanak indituzunatatik oso desberdina izango da? Ikutu antzeko izango da? Edo zer nahi izan dezu isladatu diska honetan? Azken batean, ni naiz, nire musika da, eta ez da beste kantutatik hain ezberdina, baina bai da beste sonoritate bat. Ez hain soka bakarrik, daude pianoak, Aitorrek landu du asko diseinu sonoroa, eta hortan lan asko egiten du, eta beste esparru batea ematen du nire musika, eta nahiko goza personala da, baina egia esan oso kontentu nahi maitzarekin. Ados, zenbat kantu daude bertan? Kantu abesti, ono? Behatzi, bai, eta azkena da, Alos Kuartetako idatzi nun doinu baten pianoko bertsioa. Iñar Sastrek egin duna oso bolitza, eta, gogoan eukan baita hori egiteko. Ikain. Holtzan baten edo plazaratuko duzu? Holtzan baten egon zea, egun hauetan? Egin deo aurre estrenaldi bat behasaine, bai? Anigartza jaurekin, eta gero Gabonetara begira, bozkago manaldi batzuk, izango da Leidorren Tolosan, Gasteizen ere aintzina forjaialdia, eta beste batzuk ere bidean, hortan hasten ari. Orduan pausa hau bukatu da. Bai, guen ja, kaina, zuzenean orkesteko gogoakin, eta bai. Ze ona. Gero nire bai gauza ona, ez da batzutan diskak atea, eta bertan gelditzea, ze ona goltzetara jun, eta feedback hori jaso, eta... Erakustea, indezuna, eta jendea gozatu bezala, Dudi gabe. Azukrean, botak egin hemen? Bai, ni uste ja hemen palak jarri kontzin gainean, hori da, azukre bota, bai, bildurri gabe hola, pixka gainetikan, eta gero zahartu botako jau, eta laberatu ingo dugu. Eta zuzenekuan, formatu berbera izango da, edo zerbait desberdina topatuko dugu, ez dakit kolaborazioak dauden, ez dauden... Bai, zuzen, pentsatu izan du dugu, diskoa zala gauza bat eta zuzenekoa beste bat. Normalean egiten ditu diskoak pentsatzen zuzenera eramateko, Bai. Kasu honetan, zerbait diferente izan dugu. Eta orduan, antzeko zerbait izango da, baina zuzenean ingo dugu formatu ezberdinetan. Formatu txikienean Iñar Sastre eta biok, pianoa eta ni nire instrumentuekin, biolina eta biola eta Nikel Arparekin. Eta gero formatu handiagoan, adiez Gasteizen eta Tolosan izango ditugu Aitor Etxebarria bera, eta Trigger, Einazu Bizarreta txelista, laukotean izango gara. Eta, espazioaren arabera, moldatuko ditugu pixkat formatuak. Ze ono. Esan desun zera, bakarrizketa da, baina esatezu beti plurarian aizea hitzeiten, hor beti eukituzu... Bakarka nire izenen da, baina ez da bakarrik, ni bakarrik ez dut zer egiten. Jasukal herrian bezala, ez da? Beti mentalde lanian gaude, ez da? Importantena da, lagun honez inguratuta eutean, eta izan ditu kolaboratzaileak, esan duten bezala Aitoren lana, duri gabe, izan da Oinarria diskoarena, eta Iñar Sastre pianoan, gero Liam O'Mahon live, kantari irlandar bat izan dut, kantu baten, eta arpa zelta jotzen ebai, eta lankide izan ditu bere, Jan Focas izan da teknikari handia nasketak egiten, eta jende askoren laguntza izan. Eta esan desun bezala, bai... Nola da? Mikel. Nei Mikel ateatze zei, Mikel ateatze zei. Nere seme alabako lazetu. Mikel Arpa. Mikel Arpa esan dezu bertan ikusiko deula, eta esan dezu instrumentu gehiago joko dituzula. Zein dia zehazke joko dituzun instrumentuak? Sokazkoak, biola eta biolina. Ni berez biolina ekin hasi nintzen, baina biola ere jotzen dut, eta hola juten ez aldatzen. Zer desberdintasun daka biola biolinetikan? Biolina da, familiako aguduena, txikiena, eta tesitura aguduena daukana, eta bigarrena izango duke da biola. Pizkatxo bat grabeagoa eta pizkat handiagoa, goxoagoa sonoritatean. Txeloa eta biolinean artekoa. Eta zeba deitzen Nikel, nundi da todo? Nikel Arpa da Suediako instrumento bat, erdiarako instrumento bat, eta Nikel
da suekoz tekla. Vale. Arpadun tekla izan. Vale. Nickel harpa. Mikel, vale. Arpa, vale. Teklagoa ditu arpa, ez da? Teklazko arpa edo, bai. Eta nun ezautu zenunzuk hori, nun zantzan lendabiziko aldiz Kuriosoa. hori jonzenula? Oskorriko garaietan, Bai. ginen temporadatxo bat, Eskandinaviatik, Suedian eta Noruegan eta Finlandian egin dituen kontzertu batzu jaialditan, eta hau Suediako instrumentoan ez, han oso zabalduta dago, eta bertan ezautu, no? Jaialdietan jendea jotze zuen asko, eta atentzioa dituzien, da enamoratu nintzen, eta gero luthier batekin kontaktatu nuen, berak egin zian instrumento bat, geroztik Suezian ere izan ikasten, eta bueno, ordundik nao maite minuta instrumentua. Asko ikasi behar izan dezu, moldatu, bestien oinarri jaukita errezako izango zan, ez da? Baina pentsatzen dut, teklatu asko daude, ez da? Bai, da beste mundu bat, da beste instrumento bat. Biolina jota erresten du asko, arkoaren manejoa eta hori antzekoa da. Baina bai, da instrumento bakoitza dauzka bere zailtasunak eta bere gauzak, eta kostatzen da. Baina nik uste eta gitarra bat, o baju bat, lausoka, gitarra 6, ja liatzen azten hau, eta horrela behitzeit, eta kontatziak... Engainatzen du, baina dien lausoka igurtzi, eta gero besteak bibratzen dute simpatiaz. 12 soka horiek ez dite jotzen. Horrek ematen dio sonoridade berezi bat, reverberazio natura mouko bat, eta ez da hain komplikatu. Ikustet dakala hori da, lau horiek altuago bezala, hartu nabazu eta pixka jotzi guzun, entzuteko oso kuriosoa. Esaten dezuna, txiki haue finago dianak aspirako daude, ez da? Aspiran daudenak ez dira jotzen, bakarri jotzen dira lau. Ze gauza, baina dauka reverberazio natural hori berezia, eta beste hauek bihoratzen dute, hori da. Eta tekla bidez, notak biolinean behatza jartzen dira soken gainean, notak egiteko gitarra bezala, baina hemen teklak zapalduz ja ematen dira. Ados. Zenbat teklatu dazka? Soka bakoitzak dauka fila bat. Ados. Eta azken soka da bordoia. Ezin da notak egin. Bueno, a ver, hola. Ikutu txiki bat, a ver. Hain polita gazoinua. Polita, zegoxua eta zorionak guri olako instrumentok ekartzea, honea platua. Bueno, lehendabiziko urratza indeu. Hemen txedakau, zagarra, esan deun bezala guain zagardo botako jo azpin. Osondo. Vale, hoi musika hoi, diskan topatuko de, o sea bestizan hoi? Hau bestizarrago bada. Ados. Bueno, geho joko zu nobedaden bat, ez da? Berritako bat, ez da? Hemen esklusiban. Bueno, hemen txe ikusi zuen bezala, indeuna da, txerritxurita markatu, ikusi zu siap eta guzti, eta ondoren, hemen dikan koipea aprotxatuko deu tipula. Bueno, esan bezala, labendazkau zagarrak, hauek hemen markatuta dazkau, baina hau hemen utziko deu, azkenengo 10 minutu falta zaigunean, sartuko ditugu 4 minutu, berotasun hori, gio reposo txiki bat, eta ja plateratu ingo deu. Hemen inberretena da esan deu koipe hau, nola dakan hemen siapian zukua, baratzoiana, erromeruana, ingo deu, tipulatxak bertan gorritu. Baina, bertan sartuko banitun, hau errengo zan, ordu ingo deu, iragatzi, oli hori aprobetxatu, eta bertanin. Eta inbiar deuna da, tipulatxa hauek garbituko ditugu, zure kontu hauek. Osondo. Bakizu, ezta? Bastar kendu, beste bastarra, azala kendu, eta gero oso ikan igual utziko ditugu. Eta ingotena da hemen mingaina bat hartu, beste sartaia hartu, eta bertara pasa dena. Iragatzita, ondo. Vale. Bueno, eta esan deun bezala, guain, bakarkako lan honekin zaude, beste gauzak
utzita zaude? Alos kuartetekin da jarraitzen dezu, o nola zaude hori guztiak? Bai, jarraitzen dugu, bai. Vale. Udan Osa, pausa txiki bat izan da. Oida, simultaneoki jongo dira. Simultaneoki, bai. Ibilizate uda hontan orduan vuelta eta vuelta de bat bestea. Bai, ibiligea, bai, alemanetik ibiligea, proiektu bat egiten. Ope. Bai, hango pianista batekin, eta hemengo Itziar Ituño aktoresakin, eta, bai. Oso goza berezia, alemanez eta euskeraz egindan proiektu bat, bertan. Bai, eta alemanez abestu behar izan dezu? Nik ez, baina Itziarre bai. Nola egori, hori gogorra izate egori, ez da? Itziarrek abestu alemanez eta euskeraz, eta alemanek abestu dute euskeraz eta alemanez, oso politxe. Ze ona. Hola iten dia, ez da, elkarlanak, ez da, ongi. Hala da. Ondo. Eta hortxe, beste emanaldi batzuk ere izan ditugu. Udan adosekin, eta hor jarraitzen dugu, baita, grabaketak egiten, baita, soinu banda batzuk grabatzeko aukera izan dugu, pelikuletako. Ze pelikuletako ibilizeate aurten soinu banda egiten, badakit iratintzako intzen utela, eta, Bai, azken aldian desente egin ditugu, baita ere akelarre egin duen. Hau txiki edo xerra eta nola ingo dugu? Duda dakat. Hola, xerratan ingo dugu, bai. Xerra gaina potolo xamarrak hola berreztian bertan bera gelditzen. Vale, eta soinu banda itia, hoi berezia izan behar du, ez da? Ez que gauza da, zure abestiraz kasu, zure historia da kasu, zure taldekin ensaiatzen dezu, eta, bueno, zure musiketik, baina hor, pixka beste mundu bat, da, eskatzen dizue, zehazki, igual nola eskatzen dizu lan hori adibidez. Zure lanak bialtzen dituzu eta nola iten da hori? Gu normalean egiten ditugu grabatu beste konposatutakoak, Vale. Adibidez, azken aldian asko lan egin dugu, Maite Arroita Jauregi, Mursego, Aran Calleja, Aitor Etxebarriaren soinu bandak, eta holako konposatzaileekin. Eta beraieia, bakoitza badauka bere lan egiteko modua, bere zatean bezala, cada maestrillo su librillo erderaz, Eta zuek ematen duzuena zuen ikutua, ez da? Guk estudioan, grabatze ditugu, beraien partiturak, eta oso lan politxea, asko gustatzen zaigu. Askotan indiarri izaten da behaien nahi duten alortu alizateko? Bakoitza diferente da. Bakoitza dauka bere, baina normalean gauzak oso argi daude, eta ondo juten da, azkartu. Esaten dian bezala, ban al grano, no? Hau berdeu, on beste minutukoa, beste segundukoa, eta oso estena bakoitza oso lotuta, eta beste mundua da, musikaren beste esparru bat. Zenbat, esan dezun bezala, zenbat, banda musiko, zenbat desberdin inbiarritu zuen pelikula batentzako? Ni pentsatet desberdin izango la pelikula guztietan, baina batzutan igual 10, da bestetan 50 igual. Ez que aldatzen da pila bat. Adibidez, segi kontatzen. Bai, guatzen naiz duela azkenetako pelikula bat grabatu ganduna, 5 lobitos izenekoa. Bai. Aran Kallejak egintzula musika, eta pelikula guztian egongo zan 10 minutu musika. Oso gutxi. Baina beste batzutan agez irati, akelarre, kristo musika pila da. Igual, 45 minutuko musika, orduan. Zuzendarien arabera, pelikulan ze eskatzen duen, arabera aldatzen da izugarri. Eta adibidez, geho, pelikula hori indagero, soinu bandan beti diska atea iten da normalian, bai, arrakastatxuk izaten dira, eskatzen dizu adibidez goltza batea kantu horiekin jutia eta hor. Normalen ez. Baina, oso mundu diferentea, zuzeneko eta musikarina eta pelikula eta soinu bandena. Musika da, baina bi mundu paralelo dira. Eta, ondo da, hauten da jarraitzaile asko pelikula batek ezitua daukanean, gero banda sonorak eta arrakastata zuen izenak eta begora etortzen dira, eta gehiago zer gustatzen zaizu, zuri eitia, o bestentzako hau eitia, o denetatik pixka. Neri eitea bai, eta bestena jotzea ere bai, oso gauza politxa da. Gehien bat ikusten duzulako musika ulertzeko modu desberdinak, eta beti ikasten zaude. Eta gaina da, zenbat, aportatzen musika batek irudi batei, Asko, Oso gauza berezia, nola uztartu irudia eta musika, Arte bada. Arte bat, dudi gabe, artista zeateta. Bueno, eta hoi, gain, beste hainba gauza indakoa zea, bakit oskorrin ibili zehala, ez dakit kontatu pixka zure ibilbidea, ez dakit asieratik kontatzen badu ez digun emango zailuak, edo? Bueno, ez da inbesteako. Bai, oskorria izan zen, ere musikari bizita profesionalan hasiera, oso gazte sartu nitan, lehenengo sartu nitan... Potentzia hasi zinan horre. Bai, lehenengo sartu nitan, Euskadiko gazte orkesta sortu zen, garaiatan, 1987an edo, eta han sartzeko aukera izan hor, eta handi segituan, oskorretik ditu ziaten, casting bat egiteko,
biolin jole gabe gelitu ziela. Zenbat urte zen euskan orduan? Ba, 18. Eta nola sentitzea hor, no? Txitxarekin jungo zinan, no? Kastin hori ite. Nik uste, hain umean itzala konsiente. Ja, lasai, ez da? Bai, guain egon gonitake nervioso. Eta zenbat pertsona pasazian kastin horretatik da... Ba, ez dakit, dozen erdi bat ola. Dozen erdi bat ola. Ez dakit, seguro. Ze bakoitza ordu batean ginen zitatuta. Eta antxe hasi nintzen ja lanean behaiekin atope. Zenbat urte ontzei behaiekin? Ba, Oskorrik azken kontzertua mantzun 2015-ean, ba, hori, 18 urte. 18 urte. Zipen pila, eta... Kontatze, jendeak eskatzen dizkizu goltzei hotze zenian daola abesti horiek eta... Bueno, abestiak ere, baina beti... Ai, Oskorrikoa... Beti dakazu jendea jarraitzaileek, edo gaztetan izan direnak Oskorri zaleek, eta... Garai hartan bai egin genitun umentzako ikuskizun batzu, Amarillan Kantazan eta Doktor Doremi, eta orduan garai hartako jende umeak eta jarraitzen dute asko oraindik Oskorri maitatzen. Hau jarriet berotzen guain murriztu behar bat eman, eta honia botatzeko, Arrotu inaiz. Piskat arrotu inauk, Baina, bueno, nola bea potente zitxian, nire bere maia nahi nian jarri. Eta, bueno, Oskorrikin zuretzako ikastaro bikain bat izango zen, ez da? Bueno, izan zan, netzako beti izaten nire unibertsiadea. Nahi launak unibertsiadean zeudenen, ni Oskorrin sartu nintzen. Eta, bueno, han ikasi nun asko, eta, bueno, oso laguna handik egin ditun, eta musikari profesionalan bizitza barrutik ezagutu nun. Nundik noa ibili zinaten, Zenbat kontzertu, zenbat goltza, zenbat urrutina noa jun izan zea behiekin. Haidez, kanporare... Bueno, Ameriketan, urrutina nik uste Ameriketan izan dela. Baina, bueno, udak eta izaten ziren atomikoak, folk jaialditan, Espainia guztitik, estrangerine bai izan du. Eta hor bai utzi zenula momentu bat beste gauza guztik eta horreta dedikatu zinean? Bai, harta, Oskorri izan dedikazio esklusiboa. Egin zen ezaken nahi zenduna, baina beti prioridadea absolutua zan Oskorri. Lan profesional bat bezala zan, ordon. Bueno, eta hortikan, noiz izan zan urrengo urratza? Nola hortikan nuain arteko ibilbidean, ze aipatuko zen nola zehose... Ba, bueno, nik ustez beste gauza importante izan zan, Alozko Arteten sorrera, hori izan zen... Nola sortu zen hori? Nola elkartu zen? Lau magnifiko horiek. Oso historia politxea, kasualia sortu ginen. Eta elkartu gintun, Niko Etxartek, bere Zuberoako estudioan. Grabaketa bat egiteko, gu gure artean ez ginen ezagutzen, bi bai, baina besteak, Peio Ramirez ezagutu non. Eta Zuberoako bere estudioan, inauteritako dugun batez, elkartu ginen, eta... Hala izan zen, handik aurrera hasi ginean lanean, proiektu bat, bestea, eta kasualia sortutako talde bat izan zen, etzan izan. Horren bila zinatela. Sortu garde, eta nik uste horrengatik amakigula hogeita piko urte elkarrekin, Eta hola hartzen du gauza xarma benetakoa, ez da? Bueno, hemen ikusi ezu, salda bota dio, pixka bota dio ere bai, brandilla, armainaka, bakoitza nahi duna etxian dakana, eta gero ardotxuri pixkat. Eta guain utziko duna da murrizten, eta geldituko dira barazki hau xamurra gero aragilan gainean jartzeko. Hemen niko duna da, hau, hemen organikoa bota, labian ezagarra martxa hartzen nahi dira, bagoaz txerrek etxarraka, itxura garra hartzen nahi dago guztia. Bueno, eta Xabier hemen nahi geha mingaina eman eta eman, eta bitartian jungo geha, Intza Taberna, Donostin dago, 100 tortilla mitikoa prestatu igue, eta guantxe gatoz bueltan, eta ea berriro jotzezun. Bueno, zezengo, Gu irrikitan gaude, ze soinu polita egiteitu. Guantxe arte lagunak. Kaixo, Joseba, gaur Donostian gauden, Intza Tabernan, ni Koldo naiz, Intzako jabea, eta gaur tortilla trapuzarrana prestatuko ditzugu. Intza Taberna, 1993an irik izan, urriak meretzian, damorra da bizperan, eta irik izun Paulina Garmendian eramona eta bere senarra Irulegekin, Andoinekoa, eta gerra hasi zanean, 36an, karlista sartu zianean, aitonaren bila etorri zian, eta, bueno, amone esan ziotela, askatu zutela, baina, bueno, usten dugu fusilatu zutela, eta amonari restauranteko gauz guztiak, Intza jartzezun gauz guztiak puskatu zioten, eta zen aldatu zioten. Hola, egon ginean Franco hilarte,
eta Franco hiltzanean amona bildurrakin, baino izena aldatu genuen. Gero amonak berriro eskondu zen, Ignacio Solanarekin, eta pixkanaka berriro altxatzen hasi zian, eta gero bere ikusi zutenean, nire ama eta nire aita hartu zuten, eta indela ja urte asko Inez eta nik, eta orain ni naiz 3. generazioa, eta Asier sukaldean dago, orain hasi dela, 4. generazioa. Taberna oso familiarra da, betiko klientea dauzkagu, lehengo familiaren semeak orain etortzen dira, eta bai umeak euki dute, eta umeakin etortzen dira ere bai intzana. Tabernan historia kontatuta gero, Asierrek tortilla famatua erakutzeko dizue. Gaur arropa zaharrako platerra prestatuko dizuet, tradizionala izan da beti gure jatetxean, birramonak egiten zuen eta betidanik egin dugu. Haragia, zanahoria, porrua eta perejila egosten den bitartean, piperra eta tipula txikituko dugu. Beti 3 formatutan ateratzegu, beti izan da pintxoan, plater handi batean, eta triangelu modukoan, betidanik alde zaharreko pintxo bat bezala. Gero beste alde batetik ere tortilla razio moduan, individualak, edo bokaillo moduan ere ateratzegu. Betidanik bokailloak eman ditugu tortilla formatuan, tortilla patata, urdaiazpiko tortilla, mistoak ere ematen ditugu. Gero beste alde batetik beti plater kombinatuak, piperrekin, patatekin eta arrautzakin. Gero goizean goiz barran pintxoa prestatzen ditugu, barran eukitzen ditugu pintxo guztia. Eta ondoren ordua eta kaldea, ordu biak kaldea, beti ja bazkariak ematen ditugu. Eta txaldetan ere, 7ak aurrea, beti normalean pintxoak, eta 9ak kaldea, gero berriz afariak ematen ditugu kartakin. Txikitatik beti gurasoak ikusi dituten tabernan lanian, honea etortzen nintzen bazkaltzea, eta 18 urtekin Irizar eskolan sartu nintzen, eta ondoren baskulinarian egon nintzen master bat iten, eta masterra bukatzerakoan Bartzelonara jo nintzen hilabete pare batzuk Abak jatetxera. Eta esperientzia oso polita izan zen, jende asko ezagutu dut ere, eta orain uda hontan gurasoi beraien jatetxean pixka laguntzen. Hemen badukagu haragia, zanahoria eta porrua eta perexia egosita, txikitze dugu, tipula eta piperrakin denan hasteko. Trapuzarra asko saltze dugu, ez dakit gutxi gara zenbat izango zen, baina aadibidez, aste nagusian, bokailloak atxaldetan saltzerakoan, normalean bakigu 800-900 boi eroste ditugula, eta horietako bat beti trapuzarra izan da, eta egunero beti boio guztia gukatzen dira, hasi que bakigu gustoko dutela hemengo bokailloak, eta horietako bat trapuzarra. Dena batea jarriko dugu, sukaldatu, eta ondoren arrautzak ere jarriko ditugu, eta jabaukagu gure platerra prest. Eta aita izeba eta ni hemen geldituko gea platerra hau daztatzen, bakizuen nun gauden, Intza tabernan, eta mila esker. Agur! Haupa, family! Ai, ama, zer mitiko egin duen tortilla hori, Trapuzarrana, egia zan itxura errazekan, eta hor, generazioanak martxan, ze ilusio emateko horrek, Politxa da. Oso polita, jarraitu hor, eta betikoa, guk hemen jarraituko deu, sukaldatzen, da handeun goxuen egiten dena, zuek bezala. Bezarka da handi bat. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen ikuste zuen nola murrizten gai zaigun salda, eta ze barazki goxo gelditzen nahi dian, Ingo deuna da guain. Labetikan ateako deu erresi xarrak, nik usten jain da daudela, eta inberdiuna da temperatura hilo. Zeratikan, erresiak inditugu 140ra, guain emango jo temperatura goraka, 200 jarriko deu, zertako, lehenu esan deun, txerritxuleta horrei azkenengo ikutu emateko. Emango jo, 4 minutu labian topera, ateako deu txillarrezko papela jarri, eta beste 4 minutu utziko deu bertan, barruaino berua ondo iristeko. Eta ingo deuna da, olio bat, perexil olio bat, gio gainetikan pixka botatzeko, bale? Orduan, lagunduko jazu, zuk, hemendikan, ostotxok ateatzen, Xabi, ni usten dut, 1, 2, eta 3 hauei ostotxo guztik entzen baizkio, baleko izango gala. Gio emango izut hemen. Eta osoiko txikituta. Gingo ditugu hemen pastatxoak ingo dugu, olioakin, eta nik garbituko ditu pare bat ale batzu janak, eta horiek ebai botako izkio bertara, bale? Venga, horrekin jarraituko deu, eta mingaina ematen jarraitu berdugu emai, bale? Bueno, zenbat urte txokin hartu zen duen lehendabiziko biolina?
Ba, oso gaztek, 4-5 urtekin hasi nintzen, bueno, amak eraman Musika eskolan o biolinakin? Biolinakin, bai. Biolinakin? Hemen Donostin jarri zuten martxan Suzuki metodoa izeneko metodo Sardez berezi bat. katalabana erabili baina lehenu iaia biolina ematen zen. Bai, zuri gabe. Bueno, hasieran kartoizko biolin batekin. Vale, bai, vale. Eta gero ja violin normalakin, baina bai, hemen martxan jarri zuten Suzuki izeneko metodo berezi bat. Suzuki? Oso, bai. Hori zetorri zen, Japonetik gano? Japonetik, bai. Bai, eta zertan datza Suzuki metodoa, nola ziak hori? Ba, hola, oso elementalki kontatzeko, oso simpleki. Bai. Filosofia da, ume txiki batek hizketan ikasten du imitazioz, jakin gabe gramatika eta ezer. Bai. Eta berak esan ba, musika ere igual ikusi dezakela ume Vale. batek, imitazioz. Vale. Jakin gabe zuk ez dakizu zer dan ez aditz bat edo ez esaldi bat, baina hizketan ikastezu, gurasoek entzuten, eta ba, musika igual, oso txikitatik. Eta ja barneratzen dezu, belarren sartzen zaizu. Suabe, pixkanaka. Noiz izan zen aurrenengo abestia ja bakarrikan bota zenuna. Enez guatzen, baina, bueno, askalo, ja 5-6 urtekin, ja Ja, ziko gina horriliko jotzen, zina, oso simple, baina bai. Ze ona, ze ona. Vale, horren mongo zutena da, guain. Sartuko zu, morteruan, oiek Mentxe. organikoa botako deu, Bai. hoi morteron sartu, eta frikzio bitartez ingo deu pastatxo bat. Olio tanta batek lagunduko izu. Vale? Olio tanta batek, Vale. eta gatza pixkatek bai laguntzeu. Eta lorilla balin bada, gehiago laguntzeu. Zatika, frikzio hortan zapaldu iteulako. Orduan, gatza lorilla, hori eman, eta hori, azpilan kontra. Bildurri gabe. Oso ondo. Ezin jo, ni guain batzuiak moztuko eskizut, eta hoia pastatxoak asunian batzuiak botatzen jungo gea. Oso ondo. Bueno, eta zuzertzea, anai gehiago bazkazu, anai arreba bazkazu, ez da? Bai, 6 anai arreba gea. 6 anai arreba. Bai. Zenbagarrena zea. Nire 5. Bi gaituki. Hoi da. Ona. Bosgarrena, no hay quinto malo, esango askotan ni bezala, no? Bueno, ez gea ez zarrena, ez txikina gortartian. Hortartian. Bai, eta zenbat anai arreba nola dazkazu? Zenbat anai da zenbat arreba Ba, 4 anai eta 2 arreba. Bai, Eta hoitatik 4 musikarik. Lau musikari, bai. Osea, Eta gurasoz musikeruak zian? Ba, musika zalea, baina musikariak ez. Ez, Ama medikoa zan, aita ingenieroa, baina beti oso kultur zaleak eta musika zaleak. Ba, gu antzeko parezido, bakarrikan zukaldea, beira, gure lau zukaldari gea. Beira. Bai. Ba, historia errepikatzea. Ona. Eta, zezan behar izun, eta zure anaiekin eta holtza gainen da ibilizea, talde berdinetan da, pentsatzen da baiet, ez da? Amaika proiektutan, bai, anaia dauka orkesta bat, etin karnatuz izenekoa, eta, bueno, elkarrekin jo izan du askotan, eta anaiarekin baita Benito Lertxundikin batera jotzen dugu, pianoa eta ni biolina, eta, bueno, saltza askotan. Eta bizilagunak posik, edo izonon ez zuen etxe guztia, o nola kudeatu zenuten hori? Ba, nahiko pozik, egia zan. Nahiko posik, ez da? Jarraipen aite zuen. Musikero finak zatelako, ez da? Eta biolina ez, bateria ez zizuelako, ez da? O trompeta, olako bat. Ze, Bai. Ondo, eta beste anaiek, beste bi anaiak zeiten due. Behaien arlotikan juten Arreba txikia biolin jolea baita, Bai? eta bestea zuzendaria, eta pianista bestia. Bai. Vale, Hori ona. Denetarik. Eta orduan, musikeroak musikatik bizi zatenak zeate, ez da? Ez dala erresa, ez da? Gaur egun... Bueno, baita irakaskuntza, nik klase batzuk ere emate ditu, astean 3 egunetan, konpaginatzen dugu, bizkak irakaskuntza. Nun ematen dezu, eskoletan, edo nun ibiltzen zea? Ba, egon naiz, 19 urtez egon naiz Agurainen, hango musika eskolan, Patatero, Araban, eta aurten hasi naiz Beasaingo musika eskolan. Aldak eta hemen etxetik gertuago, eta bueno, ondo. Ega esan gustatzen zai baita ikasleekin. Tolosan bizi zea, bai, bizi zea? Tolosan. Vale. Ondo, orduan, etxeatek gelditzen. Eta beste anaiak ebai tokatzen zaie musika eskoletan daula gotia? Bai, arreba Donostian, anaia pianista ere bai, eta, bai, kontzertutatik bizitzea bakarrik ez da... Ez da erresa, ez da? Erresa, eta, bueno, politxea konpaginatu alizatea, bizka bat, irakaskuntza, eta kontzertu keman alizatea. Eta hoi gutxi balitz, badakite bai, argazkilari, sukaldari efina dela, badaki zure aitona guzti sakala jatetxia, ez da, Tolosan, ez da? Bai, guri atorkigu familiz, atxona bitxo, Severio, zeru handi hotela eta jatetxea zerkan, oso famatua Tolosan, garai batean, eta, bueno, familian jarretu izan dugu afizioa. Zeru handi, baina gaur egun ez dago martxan, ez da? Ez, haitsi zuten, bai. Baina, bueno, bere garaian oso famatua izan zen, eta
Eta familian, izebak eta osabak eta ilobak eta jarraitu dugu, batzuk gehiago bestea gutxigo, baina tradizioa eta atxonaren errezetak eta... Hor gaina lehenoko jatetxetan da, bueno, nik ondo zakit, hor danak bota berduela esku bat, ez da? Hasieran txikitan botilero egiten, gero nerraskako lanak egiten, pintxe, eta... Tokatzi zitzaien asko eta baitari. Eta erakusten bazula bana dakizula moitzen, venga, zukaldea, ez da? Hori da, denak, etxeako lanean. Ondo. Bueno, eta hori gutxi balitz. Argazkilaria ere basea, ez da? Bueno, aditua ez dakit, baina bai behintzat zalea, ez da? Beti gustatu izan duzen, nire pasiotako bada argazkilaritza, txikitatik, bueno, eta asko gustatzen zait argazki mundua. Gare batean hiltzen izan txuri beltzean, rebelatzen, laboratorioan, eskuz, bai. Beizak, hemen pastatxoa diteko guen hartu horrela. Vale, fuerte. Frikzio, hola, emulsionatu ingo, vale? Ligatuko pixka jaitxi bastarrak, eta segi, ikustezun nola azten da nor, pixka botako izut, eta garraitu horrela, oso ondo. Eta basekia diskako portada gaina eukin dekela, ez da? Bai, argazki hori neria da, bai, gustatzen zaitolako... Nuna atea dekori? Ba, aeroportu bateko argazki bada, nahiko espistatua naiz, baina da aeroportu bateko... kristalerako argazki bat. Osea, aeroportu barrutik atea eta mastila handi hori zer da? Ba, hori da aeroportuko iluminazio torre horietako da. Vale. Ona. Eta asko gustatzen bai argazkilarik. Eta zeateat dituzu, asko geoain digitalian pentsate dateako zela, bai, errebelatzen. Kostazai digitalean pasatzea, baina bai, digitalean. Eta asko gustatzen zait baita, gehima txuri beltzean ateatzea. Bai, garai bateko estilo, no? Bai, txuri beltza asko matxeet, bai. Egia esan bai da, klasikoa ez da? Bai, berezia. Bueno, ze xamurra gerati zigun, errezi xarrak. Bani joa honen bila, behitu hau ja dantzan dakaula. 2 minutu eta egurra eman dio, Jarri zaigu dantzan, vale, itxaldi, eta esan deuna. Gustatzen zaitena da hemen, txigiarrezko papela jarri, berua ondo mantentzeko eta barroaino iristeko berua. Igual pixka gorritxo ongoa barruan, baino bero onda dira. Vale, hau listo, eta gaur egun badator eta irrikitan gabe zui berriro entzuteko ez dakita bestitxoen bat edo zebotako zuen. Bueno, eta gero esan berri guzure bai, zure aitonan errezeta berezi horiek zeintzu dian, gelditu dianak hor, Bueno, asko zeuzkan, baina bat, hola bereziki, oso estimatua, nik ez dut behin prestatu, baina familia eta egiten dute, Vieiras a la Parisien. Vieiras a la Parisien? Bai, bera Frantzin ibilizan ikasten, Hope, bakara joertako bai, oso berezia. Ona. Eta exito asko, mentzeukan bere... Bidez ala persien, ikusunde bai gu mantekiak indazio zeola seguru, bere lanketa ez da errexea, Lanketa. Bueno, ze botako iguzu, ze abestuko zu? Bueno, beste kantutxo bat joko izuet disko berrikoa, melodia berri bat. Bueno, bi hoiekin nahiko, ezin hobe. Ze gauza goxua, Xabi. Zoriona, bene-benetan. Olako gauza goxok ekartzeatik honea, Zukal Herrianea. Guztu zein deu, ez dakitain goxua indeun, baino indarra emango igure bai. Indarra emango igu gaurko errezeta. Itxura erra dauka. Itxura erra aldaka. Jope. Zein ze kantu zan? Ze izen daka kantu horrek? Ba, hone dauka Gravitate Zero izena. Gravitate Zero. Bai, hola oso kantu lasaia da. Oso lasaia. Olako bestetan
kaineruak bai entzungo ditugu, hotzakote zenean, baita, bai, baina diskoa nahiko lasaia da, pause Vale. hortik eta torre bai. Vale, Pixkat vale. nahi nuen zurrunbilo guztiontatik aldendu, eta zerbait jendeak lasai entzun dezan. Eta beti emateu hemen argik eta kriston indarraz balin badao, gauzak ez duela interesik, eta nik uste baiet, jendea behar dula zerbait ola... Dudi gabe. Nei oso ondo Barnera torreko behiatzeko eta lasaitzeko nahi bai, Ondo. Bueno, ikusezu horrin deun txerrila, hemen indeun eundoko, bueno, indezun batzu eta perexil olioa, hau botako jogola hueltan, eta honekin batea, gaur egun ikusi, tamen gaiditze geha, hau xegaten. Eskerrik asko, Zuri, eta nun ikusi behar deuze holtzetan ibiliko zean, osare sozialetan, nun ibiliko zean, nun topatuko dugu. Lehenengo kontzertu gola potente, abendu parten izango je, abenduak 23 Tolosan, Leidorren, eta ez, 23an Gasteizen markatu, Entzina for jaialdian, eta 28an Inixente egunez Tolosan, Leidorren. Egila da, 28an. Bueno, mi eskerrik asko, eta lagunak bihar arte, eskerrik asko segitze.